Azken hilabeteotan bi gezur handi egiaztatu dira Euskal Herriko abiadura handiko trenaren proiektuaren inguruan. Lehenengoa merkantzien inguruan eta bigarrena Europa kontinentalarekiko loturari dagokionez. Merkantzien inguruan azkenean pasaden irailean Jaurlaritzak onartu du publikoki, duela 4 urte genekiena, alegia. Urtetan eta urtetan esan zaiguna, abiadura handiko trenean joango zirela merkantziak gezurra izango dela gutxienez jundizetik hegoaldera eta aldrebes. Eta, ez da edozein gezur, da arrazoi bat fundamentala zena, oinarrizkoa zena Euskal Herrikoaren justifikazioan. Eta, bigarrena ere, Euskal Herrikoaren justifikazio nagusietako bat zen Europarekin lotuko gintuela abiadura handian, eta frogatzen ari da 10.000 milioi euroko obratzar horrek ere ez gaituela konektatuko Europa kontinentalarekin abiadura handian gutxienez. Eta hori ezagutu dugu 2022ko abenduaren 12an Frantziar estatuak argitaratu duelako, Garraio Ministerioak txosten bat, non esaten den 2052 baino lehenago ez dela eurorik sartuko Akize eta Hendaia lotu behar zuen plataforma berria eraikitzeko. Noiz jakin dugu hori? 5 egun ondoren, 5 egun ondoren bilera garrantzitsu bat egon zen Bordeleko, Baionako eta Irungo alkateen artean, eta manifesto bat sinatu zuten Pierre Urmik Bordeleko alkateak, Jean René Etxegarai Baionako alkate eta Euskal Hirigune Elkargoko presidenteak, eta Jose Antonio Santano Irungo alkateak sinatu zuten manifesto bat esanez modernizatu behar zela lehen Bordele eta Irunen arteko ohiko trenbidea, zeren eta abiadura handiko trenaren plataforma berriaren proiektua jada ez da sinesgarria. Hori esaten zuten hitz horiekin. Guk gehitzen dugu ez da sinesgarria 2052ra atzeratzen baldin bada, akaso ez da tontakeri bat esatea, behar bada ez dala inoiz ere eraikiko. Urkullu lehendakariak erantzun zigun urtarrilaren 31an, berak errespetatzen zuela idazki hori edo manifestu hori, baino ez zuela bat egiten edukiarekin, eta gutxi gora bera esaten zuen Frantziar estatuak ez duela betetzen agindutakoa, 2030an agindu omen zuelako, gero antza Frantziak Espainiar estatuan daukan enbaxadoreak beste gauza batzuk esaten ditu, bukatuta egon behar zelako 2030erako, ezta? Ondoren Ipar Euskal Herriko beste 55 alkatek gutxienez eman diote babesa manifestu hori, uste dute nahiko kontuan izateko manifestua dala beraz, nahikoa onarpen soziala daukana, eta gero etorri da martxoko gure ustez antzeslan bat irudikatzeko zerbait egiten ari dela. Sentsazio hori daukagu gutxienez. Norbait iruditu zaio ideia ona, makroeskualdearen ideia zaharra kajoi batetik ateratzea eta berriz ere mahai gainean jartzea, ideia hori aspaldi aipatzen zen, baino euroeskualdearen sorrerak alde batera utzi zuen, baino orain norbait iruditu zaio ideia ona hori berreskuratzea, eta uste dugu bitxia iruditzen zaigula, Urkullu lehendakariari badirudiela ez zaiola gustatzen afektatuta diren 3 hiri nagusien alkateen iritzia, Baionako, Irungo eta Bordeleko alkateen iritzia, ez zaiola gustatzen Ipar Euskal Herriko 55 alkateren iritzia ere, eta orain, gutuntxo batzuk bidaltzeaz gain, haserre plantak egin, gurekin, Jaurlaritzarekin zerikusirik izango ez balute bezala atzerapenek, eta Rebillarekin elkartu zara, Galiziako eta Asturiasko presidenteekin ere, zertarako, kontuz, lobby bat egiteko. Nik uste, lobby bat sortzen denean ez dala autoizendatzen horrela, eta ez dala publizitatzen horrela, ez da? Uste, benetako lobbyek lana isilpean egiten dutela, eta eraginkorrak izateko isilpean eramaten dutela bere lana.
Beraz, hemen esaten denean lobby bat sortu dela, uste dugu beste zerbaitetaz hitz egiten ari garela, eta gehiago kokatu behar da propagandaren alorrean. Lobby zaratatsu honek uste dugu hori baino ez duela bilatzen. Antza, berdin dio zer dioten alkate afektatuek, esan bezala, Euskal Y-arekin inoiz lotuta egongo ez diren Galizia eta Asturiaseko presidenteen babesa bilatu da, lotura nahiko zail samarra daukan Galesen babesa ere lortu da, uste dugu horrek ez daukala esankarik ez bururik. Eta gainera oso berandu dator. Oso berandu dator ze 2020an ja jakin genuen Frantziar estatuko zati hori atzeratzen zela, orduan esan zen 2037ra. Hori izan zuen Europako kontuen epaitegiak. Eta nik hemen pare bat aldiz esan du tribuna honetatik. Eta 2020tik ez duzue ezertxo ere egin. Akaso 2020an oso urrun ikusten ziren hauteskundeak, eta uste dugu, orain gertuago daudenez, gaia pixkat irudikatzeko zerbait egiten dela, mugimendu hauek ematen ari direla, baina maiatzaren 28tik aurrera uste dugu berriz ere kajoira bueltatuko dela makroeskualdearen kontua. Gu saiatzen gara koherenteak izaten eta beti defendatu duguna ekarri dugu mozioaren zuzenketara. Lehen puntuan eskatu dugu, jada existitzen den ohiko trenbidearen modernizazioa egin behar dela, modernizazioa diogunean esaten dugu inbertsioak egin behar direla, kortak eginez, beharrezko bikoizketak eginez eta geltokien berrantolaketa edo eraberritzea eginez. Aste honetan adibidez, etorri dira agerraldi batera, garraio batzordera, tren sozialaren aldeko plataformako kidek eta saldu digute, beraiek egindako azterlan alternatibo bat, datuekin esaten dutena, asko sobea litzateke, Miranda, Gasteiz, Iruña, gaur egungo trena modernizatzea, plataforma berri paralelo bat egitea baino. Eta ideia hori, berdin balio du, Bordele, edo gutxienez, Akize eta Irungo tarteari dagokionez. Araban ere, eta Nafarroan, egin zen beste manifestu bat, udela ja 2 urte, pixka bat iparralden egin duten bezala, hegoalden ere egin zen, sindikatu gehienek babestu zuten, eta babestu zuten tokiko 50 entidadek baino gehiagok. Beraz, hemen ere, uste dugu gero eta babes gutxiago duela plataforma berrien eraikuntzak modernizazioaren aurrean. Eta gainera, modernizazioaren ideia bateragarria litzateke merkantziak ere eramatearekin. Abiadura handiko trenean gertatuko ez dena. Eta garrantzitsuagoa, edo hori bezain garrantzitsua, lurralde kohesiorako ere balioko luke, herrietan ere geratuko litzatekelako tren hori. Beraz, gure emozioaren bigarren puntuan eskatzen duguna da, legebiltzar honek babesa eman diezaiola Irungo, Baionako eta Bordeleko alkateek egindako manifestuari, zeinetan esaten den Akize, gutxienez Bordele eta Irun arteko plataforma berria, HTaren plataforma berriaren proiektua ez dala sinesgarria, 2052 baino beranduago egingo delako, eta uste dugu, legebiltzar honek ere babesa eman beharko liokela, ze itxura dauka, tarte hori ez dala inoiz eraikiko, urtetan eta urtetan hemen kontrakoa agindu bazaigu ere.